Eneko Oregi, Hezkuntza Sailekoa kanpo harreman eta plan estrategietarako aholkularia. Eta gaia euskarkiaren tokia irakaskuntza arautuan. Bai, bueno, Adolfo adiskidea, gurezatu da ez nik laburik nago dut. Mi pozinatu, bai, jaku Adolfo. Bueno, Hezkuntza Sailak alor horretan, honetan, egin dauena eta egiten dauena, noski, nipaino hobeto esautu duzue, zuetariko gehienok. Nik iruzpalo puntu bestik ez toaz aipatuko. Alde batetik, bueno, esan, laro eta bi urtetan hasi zala Hezkuntza Saila bizkaieraren erabilera eskoletan, eskola munduan, aztertzen eta lantzen, eta orduan, artean, hoi baino gehiago egoan, eztabaida eta desadortasuna bideratu gurarik. Lehenengo beharrak, esango nuke, lehenengo tariko beharrak, mea beratzen da, laro eta bi urtetan, izan zirela, lehenengo bizkaieraren idatzi ereduaren finkatze aldeko lanak. Hainbat eta hainbat lagun, aditu, alkarte, eta tarteraz batera, Hezkuntza Sailak bihar horri ekin dutzen, bihar horri hasi eban, eta Euskaltzaindira 1982an aurkeztu eban, bizkaiera idatzizko ereduaren oinarrizko puntuak. Eta arrazkero Euskara Hezkuntza Sailak markatu. Hezkuntza Sailak argitaratuta ditu hiru liburu, eta hiru liburuotan batzen da bizkaierazko idatzi eredu idatzia. Euskara bizkaieraren idaztarauak, eta ditza, bizkaiko euskara eta euskara ditza bizkaieratua. Laro eta bien bertan, Hezkuntza Sailak baita be, iritsi jasoketa aldi eta zabal bat erostean, adierazpen bat eban, Euskararen erabilera bizkaiko irakaskuntzan, izeneko adierazpena. Adierazpen hori, galera esan bezala, Euskaltzaindiko, Euskararen aurku batzordeko, bizkaiko hainbat irakaskuntzako aditu eta elkarteraz batera landu ostean. Dokumentu hori izan da, azkeneko 20 urtetan, Hezkuntza Sailaren arau nagusia bizkaieraren erabilerari buruz irakaskuntzen. Eta dokumentu horretan, justu komeniko litekela, dokumentu hori aldian behin errepasatzia, gauza garrantzitsuak esaten dira. Esaterako, irakasleak indartu egin behar du aurrak etxetik ongi dakarrena. Oker dakarrena zuzendu eta dutzuneak osatuz joan. Umearen ezaguera gaitasunetik urrun dagoen eredurik ezartzen saiatzeak, berekin duen arriskuaz, etxetiko euskararen eta euskara batuaren zilborreztea etetearenaz jabetzea garrantzitsua da Hezkuntza Sailaren ustez. Eta baita bere, garaiaretan agian errepikatu eta azpimarratu beharrekoa zen gauza bat, gaur agian segurutik hainbeste ez da beharrezkoa hainbeste izango hori azpimarratzea, baina orduen bai, esaten da esaterako, eskolumeek euskara ondo ikas dezaten izan behar du beti ere alor honi dagokionez euskaraz diharduen irakasle ororen lehen helburu eta xede nagusia. Batuaz nahi bizkaieraz ari, euskaraz hitz egiten irakurtzen eta idazten ondo dakien eskolumeak erraz lortuko du hizkuntza eredu batetik bestera pasatzea. Forma bat ondo ikasitakoan erraz ikasiko du bestea. Euskara jakitea da beraz ikuspegi honetatik garrantzitsuena. Batuaren eta euskalkien arteko auzia helburu nagusi horren menpeko arazoa da. Ez inola ere, haren pareko edo haren gainetikoa. Dokumentuaren garapena, lehen esan dudan moduen, zuetariko askok, esatuko duzue, nipeño hobeto o nikenea ondu. Arrezkero, Hezkuntza Sailak, orduan, momentuaren eta mila betzen dagoen eta bian, hartu eban, konpromisuaz bat, bizkaierazko irakas materiala, bultzatzen hainbat behar egin dau eta urtero nio sokezpana 1900 eta bitik aurrera eima
deialdian bizkaierazko materialgintzarako lekua dago, leku apartekoa. Bai idatzizko deialdian materialgintzan, bai gero ikusentzunezkoetan, eta bai gero zugarri gintzan. Eta horri esker, eta bizkaiko enbaten bat irakasle, eta bereziki argitaletxe baten bati esker, gaur egun enbaten bat material dago bizkaieraz, 1982an pentsatu ezinekoak zirenak. Material zainera irakasleak, eta irakasle prestakuntzan bide, baina beto dakizu da dintzen barri da, enbat esfortzu da legin inda buskuntza zainak. Aitzatu beharra dago gainera, baita eskuntza zainak labairu ikasteiaz, urtetan eta urtetan izan dagoen elkarlana. Alde batetik, egarako prestakuntzaren arian, eta alde batetik eskuntza zainak beste inori ez dutzu aitortu, beste inoko elkarteri ez dutzu aitortu Euskal Herrian, labairu ikasteiari aitortu dutzen lekua eta aitorpena. Bueno, egindako bideak, eta malta gaur egon esan behar egiztago, hainbat eta hainbat eskolatan, hainbat eskolatan, bizkaireak leku eroso bat duko, batzutan beste batzutan baino zabalagoa, baina edo nola be, leku segurua eta gero eta aitortu dagoa. Biztan dago urte honen, pasautako urtearen ondorioz, utzune ape argiago ikusten dugu zela bintz. Ondela hori urte, edo zer gauzak emote bat aurrera penditzela, eta gaur ez, gaur utzuneak, nire esan bezala, utzuneak eta faltak argiago ikusten dugu, eta euren beharra zertoago aldarrikatzen dugu. Nik esango nuke amaitzeko, gero elkarrezketarako bidea emateko. Nik esango nuke arazo bi gaur zala momentu honetan, arazo nagusi bi. Alde batetik arazo soziolinguistiko bat. Bizkaiera noiz, nok, zertako eta zertan erabiltzeko da egokia eta proposa. Bueno, hori, nik esango nuke bizkaiko bizkaieraren esparruan bertan be, ez bizkaia bakarrik, eta bizkaieraz berraiten dugun eskualde guztietan be, galdera honeri, itaun honeri, erantzun ezberdinak emango luzkiela jende askoak. Erantzun ezberdinak emango luzkio abade batek, irakasle batek, bakarritar batek, profesional urbano batek, langile fabrika langile batek, tabakari batek. Hau da, egoera soziolinguistikoen aldetik uste horreneko azterketa falta duzala, azterketa sakona falta duzala, azterketa zehatzak, jakin zer jasoten den benetan, kalean, eusotan, herrietan, nok, nogaz, zetaz, zelan berreiten dabe. Eta uste deskrezio zehatzorrek argituko luzkigula zerrei duza. Eta bigarrenik uste dut norma soziolinguistikoa, arau soziolinguistikoa, hau da, bakotxak uste duguna aproposa dela momentu jakin batean, gai jakin batean gainean, eta persona jakin batekin berraiteko, ez gauzala danope oso bat. Ez gauzala danope oso bat. Batzuk egingo modu batean, beste batzuk egingo dabe, beste modu batean. Eta uste dut hori utzune horrek, utzune soziolinguistik horrek. Oinarrezko arau soziolinguistiko gizartean mugatzen da bena horrek, mugatzen da bena neurri batean bizkaieraren normaltasuna baita eskola munduan. Eta bigarren esan benukena da eskola munduaren zeregina zintean. Eskola munduak gure inguruko gizartetan helburu jakin bat dauka. Umeri, o gaztieri, beste trebetasunen bateraz batera, beste trebetasunen bai baino lehen hau, izkuntza, jantzia, eikasia, erakustea. Hori dago eskolak ingizun, nahuzi, gure inguruko gizarte guztietan. Gu barriz, askotan, gutariko asko, askotan,
botagura dutzago eskolari gainera transmisio, familia transmisioak betetzen ez dituan imate egizu. Algura dugu umeak eskolan ikasi daien, beste dugu hizkuntza normalduetan, etxean edo kalean ikasten diren, erregistro, forma eta berbaerak ez da. Eneko, aholfo paino laburrago egingo zendula eta berbie bete daizun. Jose Muruagari paseko dutza berbie da, jarraituko dugu, parkatu.